Kaixo, Mikel. Zurekin hitz egin nahi dut pixka bat. Etorriko zera honea? Bai. Venga, bat, etorri honea, oraintxe mentxe nago. zurekin. Gamon 14, nola sortu zen? Batetxe hau, hiru sozioak gea, eta bi sukaldean lan egiten dugu, eta gero beste bat kanpuan. Eta zenbat urte dara mazu hemen? Ekainan 9 urte. Mordoska. Bai. Zer motako janaria do eskaintzen duzu hemen? Azkenean gure janaria oso tradizionala da, baina gero enplatatxeko momentuan pintzelada modernoak ematen dizkiogu. Arkaitz eta baduzu ez dakit, edo plater bereziaren bat, edo pintxo bereziaren bat? Bai, 9 urten asko gauz pilo bat aldatu ditugu, baina dakagu beste pintxo bat, pilo bat ateatzen dara, eta hori Rodolfitoa da. Rodolfito da langostino bat eta saltza berezi batekin. Pentsatzen dut zergatik jarri diozuen Rodolfito. Gugu txikiak ginenean, anunzio hori ikusten genuen telebistan. A mi se va a casa. Baina, hala ere esan behar da, jakan dagoela taberna bat, Rodolfito bat egiten duna, eta gu beste Rodolfito mota bat egin dugu, baina hartu dugu pixkat izena hortikan, jungo gea eta prestatuko dugu eta probatzen duzu, aber gustatzen zaizun. Guazen Rodolfitorik ikustean, venga! Gatza, langostinoa, gero irinatikan pasatuko dugu, hemen dakagu arraultza, eta hemen dakagu la salsa tot secret. Honi buruz ez dugu ezer hitz egingo. Ja dakagu Rodolfitoa, eta barruan. Hola egiten dugu. Ze ona! Igual aurkituko dut sekretua saltza honena, Ez dut uste. Ez. Etorri beharko zea berriro. Eta saltza berare ze ona! Nik kalera eramango ditut, eta ea jendeak zer esaten duen. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, aio, artista, aio! Gamon 14ak lortu du nire kalitatezko seilua. Eta benetazko Rodolfito izateko, hauxe falta du. Aio, gero arte. Rodolfito, probatu nahi? Guapo alno? Probatu nahi! Rodolfito pintxoa! Probatu nahi alduzu! Baina honek ez du gizentzen, Todo lo que comes engorda. Ke bat! Probatu nahi, Rodolfito? Probatu nahi! Agur! Iepa, zer modu zaudete? Iepa. Herri parientekea. Herri parientekea, bai? Zitzaban edizeba? Tani konturatu gabe? Hombre aspaldiko hiri gainez hautzen dit. Zer da? De Gamon 14 aina. Xabier Lizegi. Bai? Familiko gea, ke guai! Zakit gogoratzen duzuen aspaldin, telebistan atatzen zen iragarki bat. Gogoratzen duzu orduan langostin horren izena. Pixka lagunduko izut. Paco, Rodolfo edo Manolo. Rodolfo Valentino. Rodolfo Valentino. Manolo. Manolo, osongi. Rodolfo Valentino. Un Rodolfito. Paco Langostino. Aldatuko dugu txapela? Rodolfo. Rodolfo Langostino, artista. Asmatu du, Rodolfo Langostino. Zongi. Fresco como que estoy buenísimo. Goratzen duzu zer esaten zuen iragarkian? No se suitzea. Osongi. Beti gauza bat esaten zuen. Eraman nazazu etxera. Eraman nazazu etxera. Pibe, llévame a casa. Llévame a casa. Llévame a casa. Eraman nazazu etxera. Erki gogoratzen dut. Ongi esmatu du, probazak. Hola. Nos queda privilegio. Horrek zer esan nahi du, goxua dagoela? Erra. Salsa berezia da, sekretua. Nik egaletu jot, baina ez du esaten. Ez du esaten. Hola, xeda, txupita. Hori da oskatzera, hau ez da helatua. Gamon 14. Juste pintxo batzuk. Erori zaizu pixka bat. Labadora badago. Ea gustatuko zaizu, ara askotan joate maza. Lasai, begira, ni prestatuta nago. Ti probatu nahi alduk. Epa, Rodolfito! Goxua do, erra ez da. Gustatu zaizu, ez da? Maizu bukatu, bukatu lasai. Aio, venga, gero arte. Kerrik asko artista. Aio. Eta ingo dugu familiko bazkari bat. Aio, Marijo. Agur.